Arrautzak berriz ere zuberko dira, ez? Ja, bueno, dozen erdi bakarri dago, ez? Ajetxi beharko naiz. A ber, arrautzak ezinbesteko elikagaia dira. Etxean geldituko naiz eta hori guztia, pues bueno, bai, ondo dago, ez? Osasun kolektiboa eta guzti hori, noski daietz. Eta osasun mentala ze, ni hemen etxean sartuta gehatze bali manaiz beste hilabete, ni erotu ingo naiz. Entzuten duzu, teiatu berriro. 9. aldia gaur, kantatzen dutena. 36 teiatu da. Zati, pixuki eta hori ondo aukeratu behar da, Aguakatea erostea da, ezinbestekoa? Komuneko papera da ezinbestekoa? O txakurra paseatzera ateratzea da ezinbestekoa? Hortxe da, okoska, Klaro, hori erabakidunak, etxe batean bizi da, txale baten, piztinakin, jardinakin, laulogelakin, zedez. Haze, hemen 40 metro karratuko pixu sistrin baten bizigean langile klasiko, ze? Zein godeu? Bai, atzo zaborra ateratzera joan nintzenen, paseo txiki bat eman nuen, ez? Egiatik kursalera, itxasoa ikusi eta huelta. Baina 2 metroko distantzia respetatuz, Ez dakizu jendea nola begiratzen zidan balkoietatik, Gaizkile bati bezala. Ez dakizu ezer hoberi egiteko, niko pentsatzen nuen. Hemen behar dena da, elkartasun pixka bat, empatia pixka bat, baina seinalatzea, mesedez. Ze mundu erekiko dugu horrela? Hortan pentsatu duzue? Ostras, gaude, rifleakin, hola, pum. Etxea, Pasa bat esango dizu. Tinderren libre berri badokat. Oi hartzun bada, kriston konexioa daukago, nahi etzaitolako ezer sekula pasa. Pasaitu 2 aste hola, jatorrena egiten, eta bueno, aste honetan ginen gelditzekoak, justo aste honetan. Orain zer, zeitxuin berdugu, 2 hilabete gure maitasun historia guazteko. Claro, hemen gogoa jute baldin mazai, zaiar. Eta maitasun historia bukatze baldin zer?